nik izenatekoaz Larrea, Ereño, Aldai, Azkue. Danak handiko aldekoak. Ni nahi nintzen 15an, etxerreko etxean, eta zer duten ez dakit, hori ez dakit zer duten bai. 93. Horreteko azau, intxon, haberse nosarte, besterik ez da hor bai. Apurkene gizontxuin nintzen, da lehenengo San Migueleko eskolara, basotik, bideak bat basotik, da orduen esakamantekak egon ziren, euten parten danak, azoko guztiek danak batera joan eta etorri. Da neska bat onzan apurtzuetan, kakasa apurtzuet. Da hor, basotik zizen bidea, Baskonen biarriten San Vicente aldetik eta hondi bat zen. Da igual eguan jolasten, da gizon bat ikusi. Hasi galapan danak, bueno zen neskari akabatotzen da aurrera. Orduan bildur asko pastan zen orduan tegin. Gau bezu bat sakamantekaz eta Egunetan egual txikintxune orden ganado zeunten, bedarraz eta ganado jakoten. Gero, ditxo egin orduen, ja zestokadak ketzerat eta alako zak. Beti lagundu etzen, beti lagundu behar zer. Ite horrien, ganadoen aurrien, arzillo bota bat da lekuen edo labra bat da lekuen, da orduen bakizu behiek behatuten badiez egesni, bajatuten zaki, da orduen esan orduen orduek aurreatute, lauretan atzen ditzen, egurtxe behar dut orduko lanak egin da etzera. Gero, aitek ditu interesatzen, osazo ira, baina ganeko begik endu ezkero, esan. Lagundu behar, itxe urte horrein daulan. San Migueleko eskolan ibili orduen, begitzen maizu erderdune. Da, klaro, guk hemen fabrikondoan da, eroak egin duen, erderaz egin duen. Da, gero, ez bai, hane goiko barrioa eta aurreganien ikusten dizenak, esan jakin ezebel zerderaz. Maizuek esan, eta mutikoak esan, da bateria esan, artetxe, ven a ver qué dice este imbécil. Da imbécil nor. Mutikoa, edo maizu etorzan horra. Nor mutikoa. Horra, mutikoak jakine zentzun bezin erderaz. Bat edo binen dunetan. Da gero ari zen inoren eskuela edo barrea da orduen etorri nion hona. Hani nintzen partidian, danak. Mutiko handizek txikerrari erakusten bakizu, kola, eta olako guzakan. Gero hemen lehenengo parvulario, gero primer grado, segundo grado, tercer grado. Hemen ja, pepaute. Horrezen maiek eta ondo, hane lankaz, lantaluziek eta zoruen jarrite be, lekuri pez harteko. Maizunak izin danak, banak izin zen maizunak, batzuak batean zen apurtzuete gogortzu, largo gogorro. Ezten zen, bueno, ikesi danak zelan, ikusten letrak zelan, kantak eta, da gero, multiplikazionek eta holan izin orduen, orduen be, ikesi, batzu sartutzenako gehiago eta beste bat sarri, maizuetu ginen kusako takigrafia egiten. Aizi zen elegante, da gero itxiotzen maizue, eta ustenatzeko zera, tabla multiplikar dola, joate, da gezaikten gendugun, ez da honik itzen papela bakar beketuten, da sarritzen. Sarritzen alkabetik iran. Da gara, tabla guztiek esan hor, da ja puede marcharte. Sarritzen hola neon orden, bizkor. Malo urte, ninduen ja, gero handik Baskoniara behar lanean.
Nik eukunen duen apurbetetzea politika zera Primo Rivera baino lehen. Bueno, Primo Rivera. Da Primo Rivera ze. Zerran etorzen bizitzen maizu bet. Da kaltzuzen mutiko batzuk eradekoak. Da kaltzakin joen. Zera nazionalistak gorrie, zuie eta berdie eukin joena. Jakin joen, ze orduen non zan pasua nibel orduen, eta neterlu, pasua nibel kontra. Eta egon zan, berdie eta gorrie. Eta orduen ez zauzten, egin ezkeru zuie, orduen entzunen duen lehengoz hori. Orduen ez abatu zan, jaun zan radio, radio, eta horrek sartute izan zenean Partido Nacionalista eta Republicano danak radioak, zon asko goen, bai egon zan lekoen danak entzuten, gaue guztien entzuten, ze pasta zan. Zan entzun, zela nire arraia eta ambuzoko bat bezara etorri hona, zaurire, da itxi ez mesara baten. Zan levaba el ejército y hay que ir a casa. No era casa, no dejara de misa. Da gero ordein genik joan ordenetzera, ama difuntiak egiten, altza usuaze zugutura metzara. Da ordein. Ordein mesauiat apurtzuet etentzen burun apurret. Eta horren itetzuen. Etxezen hori txintxeletik. Eta voluntario, baina, itxuten dazte bete, belarreitu bat dute bat. Da ordean gero sartuten nogaz. Tengo nintzen matikon, etxea urbin, matikon. Han instruzioa eta instruzioa laburre, segida. Da nazako eta korentan naz frente urte duen bideara, da ez dozen batzuk deskansetan. Tempora batzuk zetzezan astabete etxien dutit. Da jateko bideara, eta teniente bat eta zabasoriti. Hombre, larrea, ten cuidado, Si hay una piedra al lado, la cabeza al lado de la piedra. No hacer el tonto, usted. No hacer el tonto, Si hay una piedra al lado, la cabeza allí. Pero no hacer el tonto, nada. Eso va que soy valiente,